Itzengo dut, argituz bezala, egin ditugun tokian tokiko memoria partekatuaren esperientziak. Gure lehenengo esperientzia izan zen 2014an Errenderian. Errenderiko udalak deitu zigun, adostasun osoz bertako alderdi guztiak erabakita, horrelako lan bat aurrera eraman aizulako. Gero etorri zen Lasarte Oriako udala, gero baita ere Elgoibar, eta momentuan bukatzen ari dira Argituzeko lagunak, Andoain eta Arrasate. Zer egiten dugun egia esan, bi hitzetan esan da, eta oso simple esan da, guk txosten batean jasotzen dugun herri horretan, izandako giza eskubideen urraketak, eta baita ere beste indarkeriazko egiteak edo sufrimenduak. Horiek jasotzen ditugu, ordenatzen ditugu, eta jasotzen ditugun da bizitzaren kontrako urraketak eta baita ere osotasun fisiko eta psikikoaren kontrako urraketak nagusiki, hor bertan dago tortura, hor daude zauritugu larriak, hor daude sexu erasoak eta bar, eta baita ere saiatzen gera hortik ere zabaltzen eta beste urraketa batzuk hartzen, baina pixkanak hauaz. Eta horrekin batera testigantzak egiten ditu jaso. Hau da, herrian egiten ditugu elkarrizketak, elkarrizketa horiek oreka batean egin nahi ditugu, hau da, politikoki sensibilitate ezberdinetako jendea aukeratzen dugu, beraien esperientzia violentziarekin zein den kontatzeko, nabarmentzeko zeintzuk izan ziren igual momenturik larrienak edo ez, nola ikusten duten herria, nola ikusten duten etorkizuna, ez dakit. Hori da pixka bat. Orduan, azken finean guk egiten duguna da argazki bat. Argazki bat egiten dugula, baina argazki hori importantea da jakitea zertarako egiten dugun argazki hori. Zer lortu nahi dan horrekin. Guk egiaren esparruan lan egiten dugu, orduan, egia azalaratu lehenik eta behin, baina egia horren zertarako, albideratzeko beste ekintza batzuk. Lehenengo ekintza izan laike biktimen errekonozimendua eta biktimen erreparazioa. Eta hortikan urrengo pasua da bizikidetza, ez? Hau da, oso garbi daukagu ez dela bakarrik egitea zerrenda soil bait. Baizik eta zerrenda horrek izan behar du potentzial bat, izan behar du fundamento bat, eta izan behar ditu helburu batzuk. Eta helburuak dira errekonozimendua batetikan, bizikidetza errekuperatze bestea edo hobetzea, eta berriz ere ez gertatzeko bermaren sustatzea. Zer egiten dugu? Dokumentatu, ze giza eskubideen urraketak egon diran, ze sufrimendok egon diran, eta horiek dokumentatzen ditugu. Guk uste dugu egi bakarra ez dagoela, orduan, egi guztiak saiatzen gera jasotzen, ikuspuntu guztiak eta urraketa guztiak. Pixka bat, hori izango litzateke memoria partekatuaren definizio bat, ez? Urraketa guztiak eta ikuspuntu guztiak jasotzen dituena, holako bat. Para saber lo que ha ocurrido, pues hay que recoger y hay que buscar en el pasado, ¿no? Cuáles han sido las conculcaciones de derechos humanos y a poder ser a partir de sus protagonistas, ¿no? Y a partir de las diferentes visiones y a partir de las diferentes voces, porque la memoria compartida lo que quiere hacer es poner en un mismo lugar todas esas visiones, todas esas verdades, porque no existe una única verdad. Es poliédrica, ¿no? Y entonces, si nos imaginamos un poliedro que está lleno de aristas y de vértices, pues son las diferentes verdades que confluyen y que se comparten unas con otras, ¿no? Ahí también el derecho a la verdad no es únicamente lo de conocer qué es lo que ha pasado, cuándo ha pasado, quiénes han sido los autores, en qué circunstancias. Entonces también existe también esa ocultación activa que ha habido de los hechos, que hay que recoger, y esa obstaculización de las investigaciones que también continúa. Y todo eso también hay que ponerlo encima de la mesa. Eso también es verdad de lo que ha pasado, ¿no? Recoge diferentes violaciones de derechos humanos y hace una crítica moral básica de los mismos. El segundo aspecto que señalamos es muestra respeto por el dolor y dignidad de todas las víctimas, de distintos perpetradores o que se consideran del otro lado o con los que no se ha tenido cercanía política. Lan hauek martxan jartzeko pixkat gainetikan izango izuet, beti behar dela udaletxea egon behar du atzetik, udaletxea izan behar du motorra eta udaletxea ez alkatea bakarrik. Baizik eta udaletxean parte hartzen duten ordezkari guztiak ados egin behar dute. Akordio bat egon behar du lan hauek martxan jartzeko. Eta exigitzen du borondatea eta implikazioa. Eta ez bakarrik borondatea eta implikazioa zuzenian erabaki dutenen artean, hau da ordezkari politiko horien artean, baizik eta bere inguruekin ere bai. Hau da, bere inguru politikoa ere bai,
nolabait ere bultzatzen egon behar du, edo borondate onarekin egon behar du, edo implikazio neurri handi batekin.